Bide eman euskarari lelopean 100 milaka lagun. Bildu dira gaur Iruñean euskaraz bizi eta ikasi nahi dutela eskubide osoz aldarrikatzeko. Erronka berriak, hombre, guretako gu hemen gaudela batez ere ni ustez behintzat goi irakaskuntza euskaldundu behar dugu, ez? Momentu honetan Nafarroko Unibertsitate Publikoan euskaraz den karrera bakarra magisteritza da eta horrela izan da azken 30 urteotan. Baina orduz geroztik ez da inongo aldaketarik egon, ez? Zolako, bueno, ikasketa gutxi batzuk euskaraz, baina ez da aurrera pausurik eman. Orduan gu gaude gaur batez ere hori aldarrikatu nahian, ez? Goi irakaskuntzan euskaraz ere izan dadila. Guk hemen gaude batez ere nahi dugulako eskola euskaraz izatea, bai? Aurten jakasi lortua genuen 17 eskolatik pues, 4 euskaraz izatea, eta orain ba amets hori ez dakit zutan dituko dut. Eta zer egin beharko genuke herritarrak? Ni uste dut gehiago mugitu behar garela. Temu integral batean ez da euskara izan daia ofiziala, ez bakarrik de eredua zabaltzarekin konformatu baizik eta ez dakit administrazioari eskatu eta bueno, pues hori ba batez ere ba eremuekin bukatzea, mugak apurtu eta Nafarro euskalduna bilakatzea benetan. Eta horretarako herritarrok zer egin behar du? Beno, ba, pues sinisten duguna defendatu, ezta? Ez da bakarrik goitik zea itxarotea, ezta? Erabakiak hartzea baizik eta ja, pues behitik eta bueno, betidanik egin izan dugun hoi legez, ezta? Da ditugun nahiak, ditugun eskubidea, pues mai gaineratzea eta oio batez eskatzea. Bidema euskara! Euskaraz bizi nahi dugulako, atera gara kalera. Euskaraz bizi nahi dugulako, aldarrikatu dugu bide eman euskarari. Euskaraz bizitzeko nahiak mugiarazten daitu. Eta nahi hori baliatu behar dugu besteak mugiarazteko. Badirazin genuen, orain dela urte bete, Nafarroara aldaketa etorri zela edo esperantza horrekin geundela eta aldaketatxoak badaudela. Baina kontua da benetan bide eman behar diogula euskarari benetako aldaketa gerta dadin. Hori da arrazoi nagusiena. Urratsak eman dira eta askotan esan dugu eta orain Nafarroko gobernuak euskaraz ere hitz egiten du, lehen ez zuen euskaraz hitz egiten. Orain aldaketatxoak eman dira, baina iruditzen zaigu eta plaza hau ikusita eta herrigogo indartsu hau ikusita benetan urratz eragin garrioak eman behar dela bian. Kontua da euskaren egoera ea botila erdi bete eta erdi utzik. Ez kontua da botila bete egin behar dugu. Eta hemen badakagu milaka tanta. Behar dugu energia gehiago botila betetzeko. Hendela 6 urte atera ginen Nafarroko gobernua salatzera. Orain etorri gara eskua lusatzera eta hori izan nahi zuen ez, bultza, subbultza lasai, gu guztiok horregongo gara zu laguntzeko. Hizkuntza gabe zain.